Malen horrelako gatazketan, ba elementu etnopolitikoak dire importanteenak. Gure kasuan, elementu simbolikoak direla importanteenak. Negoziazioa baldin badago elementu simbolikoi buruz, iaia ezinezkoa da konponketa bat lortzea. Espainiako identitatea, euskal identitatea, identitate frantsesa. Dire identitateak oso sakonak eta oso. Eta orduan nola negoziatu identitate horiek daukaten simboloak eta hori da zailena. Eta ganera gure kasuan autogobernua hain altua denez, elementu tangible guztiak, iaia guztiak, negoziatu egin dira dagoeneko. Harold Wood dokumentalean oso ondo azaltzen dagoena, berak esaten du, bere haien lana, Ipar Irlandesan zela, tea prestatzea, hori da. Hau da, esparrua antolatu, jende ezberdinen arteko elkarrizketa posiblea egin ahal izateko. Bitartekari edo erreztzaile ezakit nola definitu nahi dugun, asko egon dira eta segurazki batzuk izugarriak eta Brian Currin baino ez dakit, hobeagoak, ez da? Baina bera egon da momentu klabean eta bera izan da kapaz, pizkat, ezkera ebertzalean zegoen eztabaida era positibo batean kanalizatu da. Ezin da ulertu nire ustez azken bi urteetan Euskal Herrian gertatu diren izugarrizko aldaketak bere kontribuzio barik. Argazki globalago bat egin behar da eta bera kokatu beste konstelazio komplezu baten barruan. Jonathan Powell izan da Tony Blairren aholkulari pertsonala, orain dino Erresuma Batuetan da lehen mailako pertsonaia, bera izan zen Ginebran egon zena mahai gainean negoziatzen eta Espainiako gobernurekin. Bagenekien horrelako diskurtso bat plazaratuko zuena eta hori nahi genuen. Diskurtso hori, gure gizartean dagoen diskurtso hori argi eta garbi azaldu. Eta horrezegatik ganera sartu dugu korte horiek justo dokumentalaren tesiaren kontra. Pastorren kasuan korte ezberdinak zeuden erabakitzeko, hautatzeko, batzuk segurazki gogorragoak, zeuden bebai barreda bezalako eritziak eta korteak. Eta esfortzua egin dugu, pizkat alderdi sozialisten diskurtsoaren matiza sartzeko. Gauza berezia aritu zen hori ezkerretzaren kontribuzioarekin eta ze Rufirekin elkarrizketa grabatu genuen, berak hori Radio Euskadin gauza bere esan baino lehen. Eta segurazki gogatzen zara izugarrizko eztabaida sortu zen, beraien hitzak, gu grabatuta geneukan hori lentzoago. Eta gu bagenekien izugarrizko importantzia zeukala, ez da hori. Rufi hori ezatea, eganera, bera izan zen Ginebran egon zena, importa zen bera eta Jonathan Powell dokumentalean euki, kritika egiteko momentuan, edo kritika baldin badago dokumentalaren inguruan, ikustut, egin daiteke, han ez dao zenak, segurazki, Aralarren testimonio bat, haintzan eren testimonioa da, edo patzi eren testimonioa. Importantea zen bebai, ezkera bertzalaren eztabaida eta transizioa ondo ulertzeko. Brian Currinek badaukala influentzia handiago ezkera bertzalean. Eta ganera, berak ez du inoiz hori ukitu, bera hasi zen bere lana egiten ezkera bertzaleak eskatu zuelako. Aprobetxatu egin dau hori sare handiago bat egiteko eta mundu guztiekin loturak eraiki.
Eta nik uste dut hori da posizio inteligenteena, hau da, aprobetzatu ezkera bertzaletik etorri dela ezkaera prozesu osoa mugiarazteko. Segurazki bai, hipotesi bezala. Baina nik uste dut ez dekola alba dugu gure prozesua aberastu nazioarteko esperientziarekin, zergatik ez. Beti bezala esatea hau arazo, barruko arazo bat dela, pasadan mendeko gauza bada. Da, beste mundu batean gauz. Emaitza politikoak ez direla onak eta edo txarrak berez. Hau da, izango dire onak, ondo erabiltzen badira. Argi daukat, argazki hau errealagoa dela. PP eta PSOE hartu dutela, eta Espainia osoan, hartu dute emaitza gauza arraro bat bezala. Alderdi Sozialista eta Popularrak demostratu egin dagoena dire, haiek beste galaxia batean bizi direla. Ni benetan betzatzen dut biolentziaren garaia bukatu dela. Orain gertzen ari dena ematen diola etari aukera relato logiko bat egiteko bere amaiera edo bere historiaren inguruan, eta hori nikuzet oso importantea dela. Fokoa importantea izango da egongo da politikan. Eta politikan nikuzet geratu dena oso importantea da, hau da jendeak esan dau bide horretatik nahi dugu, bide baketsua, politika egin. Baina nik uste dut benetan arrisku argi bat, emaitza ona eta gozenean pizkat, arnaza hartzen denean berriz ere, bere inguruan dagozenak ondo ez tratatu, berriz ere aintzineko jarre inpositiboak errekuperatu, eta hori nintzat hori da gakoa. Ia gaurko ezkera bertzaleak aintzineko jarrerak errekuperatuko dituen, ez nahi hitz egiten biolentziari buruz, baizik eta jarrera politikoak. Edo ezkera bertzale berria ikusiko dugu. Eta niretzat test nagusia izango da Aralarrekin dagoen erlazioa. Lortzen bada, benetan horren inguruan gauzak emankomunean egin, ezkera bertzale berri baten aurrean egongo gara, eta ezkera bertzale horrek eukiko dau kapazitatea PNV gainditzeko, nire ustez. Izugarrizko kolektiboa dira eta biktimak oso handia eta influentzia duna, eta beste aldetik ez dago kontrapesoa egiteko sektorerik. Eta normalean hori ez da gertatzen. Biolentzia eta desagertzen joan ahala, errazagoa izango da elkarrezketa horri ekitea. Nik uste dut gizarte honek behar duela hori, publikoa dena, gure ordezkari politikoak errepresentatuta, eta gizartearen parte hartzarekin. Zer, gizarte honek badaki zer nahi duen, badaki espresatzen, momentu honetan alderdi nagusiak ez dauz. Zer, pentsatzen dute hori aintzineko eta iraganeko gauza bat dela, eta beste fase batean gauzela. Ni uste dut dela erabaki politiko bat. Hau da, egon behar dela bai pertsonak, bai partiduak, bai kolektiboak, kapazitatea daukatena, esateko nik defendituko dut hau eta lan egingo dut hau gertatzen, naiz eta beste alderdiak eta komunikabideak eta zekizien horren kontra egon. Egon zela lidergo bat esaten, oie, bitu, ez ahaztu biolentziatik aparte badagola eztabaida politikoa, eta eztabaida politiko horretan elementu guzti hauek egon behar dire. Hori galdu da azken urte hauetan, eta segurazki tentazioa izango da betiko, hau da, nola ezkera bertzalea berreskuratu egin dau protagonismoa,
ba, zuzenean Espainiako gobernuarekin ba, bi hori, ez da? Tetatet bat egin, eta horren protagonismoa, eta azken finean gauzabek bete dira protagonismo politikoaren gauzak, ez da? Eta hori egiten, nire ustez, hori egiten bada, ba, berriz ere, betiko akatza, eta betiko arazoetan sartuko gara. Argazkia izan behar da argazki konpartitu bat. Eta ez badago argazki konpartiturik, ez da argazki joan.